Bueno, ba, gonbite ofiziala urtarrilean jaso nuen. Lehenagotik banekien aukera handiak nituela etortzeko. Azken finean, azkeneko urteetako munduko txapelketetan ba, lan honetan aritu naizelako, eta azkenean formakuntza bat jaso dut, ez, zentzu hortan. Eta, bueno, ba, oso pozik, eta bueno, gero pixkat etxeko gauzak antolatu behar nituen, baina pozik, eta hori, eta ja, ba, txeko rutinan sartuta pixka bat ez dintzen ohartzen, ez, zer zetorren, eta bat batean, ostras, bihar Parisa noa. Ez nuen ezer espero, banekien, oza, azkenean nik kirolari bezala beti amestu izan dut joko olimpikotara joateko, baina, bueno, ba, nire, justu nire kirolean, ba, kriston leyenda badago, zorionez eta zoritxarrez niretzako, baina, bueno, talde lana betikoa da, azkenean ba, munduko txapelketetan berdinak ibili gea. Orduan ba bueno, alde horretatik eroso sentitu naiz eta bai, konfidantza eman dit horrek, eta bestalde batetik ba bai ikusten da antolakuntza Paris nola dagoen, irekirara ere joteko aukera izan genuen. Orduan hor bai ikuste zula zer potoloa dela, baina bueno, asko disfrutatzen ari naiz. Eta gure asmoa beti da, edo nire asmoa behintzat, bi pertsona gea zirkuitoa diseinatzen degunak, eta beti da zerbait erronkatsua sortzea, baina aldi berean erakargarria eta bak piraguistek disfrutatu dezaketena, ez, ur mugimenduak erabiltzen, zerbait polita. Hori da beti gure asmoa, eta bueno, kasu honetan lortu dugu. Prozesua, bueno, estres pixka bat bai, paperean idatzi behar genuen egun hortan, azkenan denak, bueno, nahi genuen guztiak enkajatzeko, eta zaugarri guztiak ba, ondo enkajatzeko, hor pixka bat bai, lanak izan genituen, etzan erraxa izan, baina bueno, azkeneko emaitzarekin oso pozik gaude, oso feedback onak eta jaso ditugu eta jendeak zoriondu egin gaitu, eta bueno, gero egia da, ba ondo funtzionatu duela ikusi degula, eta asko disfrutatzen nahi gea bai.